Teknologikoko ibilbidea, batxilergo zientifiko-teknikoaren ibilbidea da. Bertan, batxilergoko oinarrizko ikasketez gain, ikaslea prestatzen dugu zientzietako arloetako ikasketetarako. Hortarako, lantzen ditugun ikasgaiak dira batez ere matematika eta fisika. Tielako bi ikasgai hauek etorkizun bateko ikasketa teknikoen oinarri, eta gero teknologikoan zentrauta, teknologia eta ingenieritza ikasgaia daukego alde batetik, eta bestetik marrazketa teknikoa. Hortaz gain, gero aukerako ikasgai batzuk dauzkegu baita. Ibilbide hau batez ere gomendatzen diogu aurreko urteetan nolabaiteko interesa aurkeztu edo eduki duten nahi, lanketa desberdine ez da, eta lanketa hauen edo atal hauen barruan aipatu behar, interesa eduki duen katxarreoan deitzen zaion hortan, ez da, alegie mekanismoen funtzionamentuen, tresnak, inkluso marrazketa baita ere, ez da, marrazketarako gogoa edo edukitzen duen gazteentzat. Eta gure helburua da hurrengo urteetarako, alegie, unibertsitateko graduetarako, edo baita goi mailako ikasketetarako, goi mailako graduetarako, ikaslea oinarrizko eduki batzuekin prestatzea. Uste dugu ondo prestatuta ateratzen dela, eta ikasketa hauek zein izan daizkeen pentsatzen hasi ezkeo, izan daizke alde batetik ingenieritza, noski, dauden ingenieritza guztiak, beste alde batetik diseinu eta marrazketarekin zerikusi duten goi mailako ikasketak. Hortaz gain aipatuko genituzke baita ere informatika munduarekin zerikusia dutenak, ezta? Eta gero baita ere, eta baita uste ondo prestatuta juten diela, ikasketa zientzietarako ikasketarako, matematika eta fisika oinarri dituzten horietarako.